ja nahi agusizek, penurisa honetan, eta ulertzeko adineko €5.000 zer entzuten eutzien herriko handra batzuri, lotza eta ruki bakoak esaten. Ahora la encarna, que también vivía, ¿qué les da de comer a sus hijos? Se hace bien hartzen hauen batzuk hori esaten. Enbidia eta mendekua. Galtzailei zigorra. Enkarna urtietan jasan behar izan hauen ankerkerisa hori. Zegokitzen zato, alargun pentsinu gabe esan horretan enkarna. Zeratik, pentsinu hori tramita hori dagoen udaletxeko langilea, enkarnaren eskaldia hartu, eta zuzenean zaborretara botaten egoleako, apropos. Hori urte, baina goitza goran. Biosgalekerisa horrek luze jarraitzu hauen. Aramburu familia, enkarnaburu, bizirautia besterik zeukon. Biziraun sufriruten, isiltzen eta lan egiten. Geratu barik eta pejarako aukera barik. Bizitzak bere lehentasunak ezartzen dauz eta